Oñati, sentikortasuna iratzartzen. Oñatin gaur historia da, eta etorkizuna lantzen da. Oñati harribitxi garbia da. Ingurune natural honetan, detaile bakoitzak gure atentzioa deituko du. Oñati euskal lurraldea da, eta hala denez, milaka urte duen kultura baten detaileak agertzen zaizkigu. Hizkuntza propioa, nortasun nabaria, ondare historikoa, eta denboretara moldatzeko gaitasuna. Oñati lurralde berezia dela esan genezake. Berezia da historiagatik, ondareagatik, eta batez ere ikusita nola ailegatu den guregana. Hori guztia eta mende askoan, hasieran jaurerria izan zelako, eta geroago konderria. 1855 urte arte, etzen Gipuzkoan sartu, eta horrek guztiak eman zion herri nortasuna eta oñatiarra izatearen kontzientzia. Esan genezake, Gipuzkoako lurralde historikoaren herririk monumentalena dela Oñati. Ignacio Zuloaga pintore handiak zioen Euskal Herriko Toledo zela. Historia sendoa duen herria da, aspalditik sortzen joan dena. Zientziaren argiak nabarmendu du etenik gabe ibili dela jendea lur hauetan. Erdi Aroan bandokideen borrokaldiak bizi izan zituen Oñatik, eta herriarentzat eragin handia izan zuen horrek. Herriaren armarriak ere Ganboatarrek oinaztarren kontra izan zuten garaipena islatzen du, lehengoak arrano batez eta bigarrenak oreinaz. Oñatik sentikortasuna ekartzen du gogora, iragana duelako eta oraina duelako. Oñatin zehar paseatzea denboran atzera egitea da. Aspaldi bizi izandakoen berria aurkitzea. Jendearen adin guztien presentzia topatzea orain. Hain izate sakon honetatik, izen handiko pertsonak sortu dira Oñatirentzat. Batez ere, Rodrigo Mercado de Zuazola. Bere garaian itzal handiko gizona izan zen. Familia umil batean sortua, talentu handikoa zenez, Elizako goi-karguak bete zituen. Halere, bere obran funtseskoena da Oñatiko Unibertsitatearen bultzatzailea izatea. Eraikitzeko sosak berak jarri zituen, eta eraikina 1548 urtean inauguratu zen. Oñatiko Unibertsitatea, garaiko unibertsitatea handienekin pareka daiteke. Hala nola, Salamanca, Valladolid eta Boloniako unibertsitateekin. Irakasten jardun zuten 1901 urte arte, dekretu itxi zuten arte hain zuzen ere. Gaur egun ikus dezakeguna da berpizkundeko arkitekturaren harribitxi bat. Platerezko estiloko sarreran batez ere, gizakiak lortu behar zituen bertuteak erakusten ditu. Rodrigo Mercado de Zuazola bera, eta Espainiako Carlos Lehena eta Alemaniako 5. enperadore altsuaren babesa izatearen evidentzia. Unibertsitatea 8 urtean baino eraiki ez bazuten ere, San Miguel parrokia elizak 3 mende baino gehiago behar izan zuen gaurko egunean agertzen zaigun itxuran ikusteko. Oñatiko sekretu asko hortxe daude, lurpean edo gure begien aurrean, arte eta giza simbolismoa argitzeko. Beste eraikin batzuk ere horrelaxe daude, izen handiko sortzaile haientzat esan nahi berezia izan zuten eta, adibidez, Bidaurretako monastegia, hainbat estiloren erakusgarria, Juan López de la Zarraga Gaztelako erregin katolikoen kontadore nagusiaren hobia, haren emaztea eta ondokoena.
Oñatiko herriak, bila luzaroan ibili ostean, bere udaletxe propioa eraikitzea lortu zuen, eta hori luzaroan borrokatu eta auziak izan ondoren lortu zuen. Herria, kondeak, nobleen leinuak eta unibertsitatea, Oñatiren norabidea markatu duten 4 puntu garrantzitsuenak. Baina batez ere, Aizkorriko mendikateak markatzen du Oñati, eta haren talaiak, Aloña mendik, bat egiten du oñatiarra izatearen ideiarekin. Mendigailur garaiak etorkizuna hobeto begistatzeko. Oñatik aurrera egin du eta beti bezala garai berrietara moldatzen da. Unibertsitateak jakintzaren etorrera bultzatu zuen eta berarekin batera izen handiko jendea sortu zen eta jauregi bikainak eraiki zituzten. Oñati ederra da oso zentzu horretan. Eraikin horiek plaza zabaletara ematen dute edo lorategiak ezkutatzen dituzte eta horietan bidaia gorpuzten da denboraren joanean. Oñatik zentzuak garatzen ditu, zabaldu eginda eta zerumugak handitu ditu, joan doa denboran eta espazioan zehar. Era horretan, industria tradizioa handia sortu da antzinatik. Errota ugariek, burdinolek edo kakaoaz Gipuzkoak zuen monopolioak are indartsuagoa izaten lagundu zioten. Aipatzekoa da 20. mendearen hasieran eta Alemaniar adituen eskutik egindako ingeniaritzako lan bikaina. Obra hori da, zenbait errekatako urak bideratu eta ustiatzea argindarra ekoizteko. Gaur egun ere, lan harrigarri horrek etxeko kontsumorako argindarra zornitzen du Oñatiko herria. Oñati edaduraz, Gipuzkoako herri handiena da. Auzo ugari du eta bere luze zabalean gauza eder asko gordetzen du, aho zabalik utziko gaituztenak. Adibidez, herrian dauden baserri sendo eta ederren herri arkitektura. Eta auzoetan zehar ibilizkero, ezin dugu aipatu barik utzi guztietan ospe handienekoa. Arantzazu. Duela 500 urte baino gehiago, hemen Arantzazun, Ama Birjina agertu zitzaion artzain bati arantza batean, eta berehala santutegia eraiki zuten. Baina 20. mendearen erdian eraiki zuten euskal eta munduko artearen gizon handi bat zuen eskutik, Oteiza, Txillida, Basterretxea eta belaunaldi bereko beste batzuek aitzindaria izan zen arte eta kultura multzo bat, bidaiaria harrituta uzten duena eta hango ingurune naturalaren ispilu dena. Azken baserrietatik haratago denboran eta espazioan bidaiatzen laguntzen digu Oñatik. Gure barnean ere egon daitezkeen denborak eta espazioak dira, eta inguratzen gaituen gune naturalak horixe sentiarazten lagunduko digu. Aizkorriko parke naturala ikurrik preziatuena bada ere, ezin ditugu albora utzi beste bazter zoragarri asko. Pasealeku askotasko behar bezala seinaleztaturik inguruan harata ona ibiltzeko, eta bide batez hauek guztiak ikusiko ditugu. Aztarna megalitikoak, galtzadak, antzinako lanbideen arrastoak, bideta zubizarrak. Gure begi aurrean desagertzen diren errekak aurrerago berriro agertzeko. Ametxetako paisaiak. Edota gizakiaren eta desagertutako animalien bizilekua izan ziren kobazuloak. Oñati, leku aparta da antropologia eta paleontologia lantzeko. Hildo horretan eta egindako aurkikuntzen garrantzia delata, harrikurtzeko kobazuloa egokitzeko lan izugarria egiten ari da. Han bizi izandako gizakiak eta bizilekuak ezagutzeko liburu zabal eta erakargarria. Ingurune natural honen balioa islatzeko, azpimarratzekoa da Gipuzkoako sai-arreen kolonia handiena dagoela Orkatzategiko gailur lerroan. Gaur egun, Oñati herri moderno eta garatua da.
herri langilea, ohitura eta ezagupen zarretatik landutako herentzia bikainean oinarrituta. Horren lekuko, bertako enpresak dira, mundu osoan arrakastaz lehiatzen dirata. Adibidez, kakao manufakturatzetik paketatze prozesuetara pasatu da jakintza, eta gaurko egunean, milioika txokolate tableta biltzen dira Oñatin bertan sortzen diren biltzeko paperez. Baina herrian, industria ekoizpena oso hedatua eta askotarikoa da. Ia 11.000 biztanleetatik, gehienak industrian egiten du lan. Oñatik sentitu eta sentiarazi egiten du. Dantzan egiten du eta ospatu egiten ditu jaiak. Tradizioa bizirik dago oraindik, korpus eguneko prozesioa moduko ospakizunetan. 100 urteren buruan, jai hau oñatiarraren jatorrizko izaeraren lekukoa da. Eta ohiturekin dagoen harreman berezi hori ikus dezakegu urtero antolatzen den Artzain Txakurren nazioarteko lehiaketan. Oñatiko jendea sortzailea eta ekintzailea da. Dinamismo hori herriko nortasunaren baitan dago. Bide horretan, turismo eta enpresa harremanak sustatzeko zerbitzuak era atseginean garatu dituzte. Eta nola ez, Euskal Herrian dago eta mailaren inguruan sukalde fin askoa du, munduko sukalde onenetakoa. Oñatik sentiberatasunez hartzen du bizitza. Horregatik, etorkizuna gauzatzeko tentuz lantzen ditu jarduerak. Iraganean unibertsitatearekin lotura izan bazuen, gaur egun ere badu Mondragon Unibertsitatearen presentziarekin, eta etorkizuna teknologia berrien inguruan sortu behar den gune estrategikoarekin. Aktibitateen dibertsifikatzeak etorkizun oparoagoa eraikitzen laguntzen du, eta hori da hain zuzen ere Oñati herriaren baliorik handiena. Garai berrietara etengabe egokitzen dela, joerak atzematen dituela, eta hobekuntzak garatzen dituela etorkizunean bizirik irauteko. Zentzuei egindako dei bat da Oñati, gozatzeko lur.